urtero ospatzen du Elizbarrutiak Artzainonaren hurrengo astelenez, urte hortan bereien apaizugaren urtemuga ospatzen dutenen apaizei eskainitako omenalditxo bat. Elkar meza ospatuko dugu eta gero elkarrekin bazkalduko dugu. Aurten niri egokitu zait aldi berean ospakizun hori pixkat antolatzea eta baita bertan nire izena azaltzea ere. Aurten 25 urte beteko ditut apaiztu nindutenetik. Beraien urteurrena ospatzen duten apaizei oroigarri gisa emango diegun txarteltxoan irudi bat aukeratu dugu. Txartel hortarako irudi bat aukeratu dugu. Irungo Junkaleko erretaulatik ataratako argazki bada. Eta Jesus azaltzen zaigu, irudian dizipuluei uinak garbitzen. Eta irudi hori aukeratu dugu, pentsaturik apaizgoaren muina modu grafikoan, modu plastikoan adierazten duela. Nire oroitzapenik zaharren aurrenekoa umea nintzala elizarekin lotua dago. Amaren eskutik, ama jaun hartzera zijoan, eta ni amaren eskutik jaun hartze fila hortan nindoien amari begira. Esakera klasikoa da, eliza guretzat ama dala. Eta nik horixe esango nuke. Asko dira, baina aldi berean esango nuke berehala pasatzen diala. Konturatzeke. Eta, festa hau dela eta, jai egun hau dela eta, hola gutuntxo bat oso soila idazten nien nire apaiz lagunei, omenduak izango diren apaizei. Eta esaten nien, seguruenik harridura dela sentipenik nagusien egun hauetan. Norbera konturatzen dalako ez denla onaino iritsi beraren talentuz edo beraren bertutez, Jainkoaren errukiaren diari esker. Eta nik uste 25 urteko mugarri ontara iritsitakoan Jainkoari eskerrak emoteko egokiera ezin hobea dela. Nire bizitzaren oinarria. Eta Jainkoari esker txiki-txikitatik, umetatik etxean jaso dudan zerbait da. Hau ere ez da neure merituz, ez da neure talentuz. Etxean jaso dut, eta umetatik gaur daño esan nezake nire nortasuna markatu duen zerbait izan dela. Jesusenganako adiskidetasuna. Ausartuko nitzake esatera, fedea dela nire bizitzaren ardatza. Eta horrek eutsi nauela, eta horrek bultzatzen nauela aurrera. Zerbitzaria da. Kristau herriaren zerbitzaria, ebangelioaren zerbitzaria, sakramentuen zerbitzaria. Eta nik horixe nahi nuke, neure apaizgoa zerbitzu gisa bizitzea.